mantendutzeko elkartu ingea hemen ta bestea tokatu zaigu gaurkoan gu bioilen COVID berri hau izan da gutzat aurtengo honetan txarren bizirik gauden bitartean gu guazen kultura bultzatzen. Zenbat magia biltzen den, urtero jauregi hontan, ze magia ipuinean, poesian bertso sortan, aske gabiltza igeri, irudimenaren sokan, ari are askagarri, horien alde borrokan, erabaki oro jarri diguten arren kolokan, nik guta gure lapitzak hartu nahi ditut ahotan. Nik guta gure lapitzak hartu nahi ditut ahotan, hitzarekin jolasean jarraitu urte askotan. Hitzarekin jolasean jarraitu urte askotan. Maia Iestaran eta Sustrai Goenagaben bertso zoragarri hauekin agurtzen zaituztet datorren urtera arte. Eskerrik asko, etorri zaretelako. Izan zoriontsu. Hola bukan ezaken gaurko ekitaldia, baina horrela hastea. Erabakidet, pixka bat ikustezazuen askotan bukaeratik hasten garela. Bai, bertsolariei galdetuko bagenien, lehen da bizi pentsatu dutena bukaera izan dela, erantzungo ligukete. Eta zuek ere, edo zuetako asko behintzat, zuen ipuinak, zuen olerkiak, zuen bertso sortak idazten jarri zaretenean, ziur aski ez da guk paperean irakurriko dugun lehen hitza izango zuek lehenik pentsatu duzuena. Askotan, bukaera zein den jakinda emango zenioten hasiera zuen testuari. Eta bizitzan ere horixe gertatzen da. Kontzienteki edo inkontzienteki askotan bukaera ondo pentsatuta dugula ibiltzen gara munduan. Jaiotzen gara eta bizi garela badakigu hil egingo garela. Hau da, gure bizitzan nola bukatuko den, edo bukatu egingo dela behintzat. Parakaidas edo paraxutean bere burua botatzen duenak badaki lurrean bukatuko duela. Nola? Auskalo. Ipuin kontalari batek badaki askotan behintzat ala bazan edo ez bazan, sarlariak ala bazan eta irten dadila herri honetako plazan bukatuko duela. Eta bukaera pentsatuta izateak koltsoi bat, sare bat eskaintzen dio sortzaileari. Badaki behintzat bukaera ongi ziurtatua duela. Egia da, batzuetan improvisatzaileei, bertsolariei, bukaerak bidean ahaztu egiten zaizkila eta orduan komeriak. Baina laguntzen du, bukaera argi izateak laguntzen du askotan, hasteko pausu hori ziurtasunez ematen. Bestela, orrialde zuri batek isiltasunak bertigo handia eragiten dio. Sortzaileari. Horrela hasi nahi izan dut, aurten, urte batzuk badirelako, urterik gehienetan arrebarekin batera etortzen naiz, baina aurkezpenak askotan halabeharrak ere baldintzatzen dizkigu. Sustrai oso ondo esan duen bezala, COVID-aren garaian gaude eta COVID-ak eragiten digu eta markatzen digu askotan gure egunerokoa. Eta gustatzen zaigu urterik urte originalak izatea, ezta?
eta lehenengo urtean lehiaketa honetan parte hartzen duena normalean originala izaten da bere buruarentzat behintzat lehenengo aldiz sortzen duelako. Aldiz, azkenengo urtez parte hartzen duenak seguraski 2 aldiz eragiten dio bere buruari eta lehendabizi etortzen zaion ideia hori ez da izaten gero papereratuko duena. Zerbait berritzaile egin nahiko du, betikoari iskin egin nahi izango dio eta gustatzen zaigu ez originalak izatea. Orduan aurten bukaeratik hastea. Aurkezpen txiki hau eta horiek esan da, eta eskertuta berriz Sustrai Goenaga eta Maia Iestarani beraien bertsoak, sariak banatzetik hasiko gara. Horretara etorri zeatetu.